Oggi ne erano oggi
Hemen gaude, eta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo, zelan dihua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, futzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara. Zoriontzu, edo zein herriko haixetan. Oso kanta eginazu, Benitoren mariaxo. Znegarriken txuri zaude eta malkoak, zure koloreak entzun dute. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, futzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara. Zoriontzu, edo zein herriko haixetan. Feliz bihar berriz egongo dela, txampainako batekin. Diru gabe baina izarrak gurekin daude, piano baten soinuaz. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, futzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara. Zoriontzu, edo zein herriko haixetan. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, futzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara. Zoriontzu, edo zein herriko haixetan.
irudiak ikusten da bila, momentu honetan unkitzen da bilena neun nahi, herriko irudiak ikusten ari gara ni bermiotarra naiz, momentu honetan bermion dago, ratzien kasilu ikusten da batzuk ere ikusten genuen, eta mundakako bide hartzen gorantz joango da, eta mundakarantz abiatuko da, esan dako mundakatik eta Urdaibaitik Gernikara iristeko, eta hortxe, hau da unkipena, Jaun Andreok, eta hau da Norbere herrian ikusita, hortxe erraldoien konpartxa muso handi bat herrikide guztiei, sekulako giroa Bermion, eta inbidia ematen du, hemen txegon behar dugu, baina irudiak ikustearekin, unkitzen gara, hortxe Bermiotik urteten Irari Sarasua ikusten dut, hor berbetan da bilela lekukoa daramanarekin, Irati zeu ikusten nabi, ia entzuten nozun, eta ia posible dan hitz egita zeuekin. Pentsatzen dut ikusten duzuela irudia izugarria izaten ari dela, zer da lekukoa eramatea hemen? Pasada bat. Zer sentitzen da, jakitean lekuko hori eskuz ibili dela hainbeste egunetan? Orgullo bat, niretzat da pasada bat. Hainbeste urte euskara ikasten, pasada bat. Euskaldun berria zera? Bai. Zergatik erabaki zenuen euskara ikastea? Hemen gauz, Euskal Herrian gauz. Hameku nahi eta ikasi izan dut. Eta orain begiratzen duzunean atzera, eta ikusten duzunean hainbeste jende Bermeo zure atzetik? Pasada bat. Hau da la hostia. Eskerrik asko.